1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Arrazoi daude bai, zure pixua alokatu edo saldu nahi badezu guregana etortzeko. Eta dozenaka izan daitezela inauterietan lagun artean ondo pasatako uneak. Bueno, urtero bezala hementxe gaude, kaldereroak iritsi dira, Urdina Txiki elkartetik ere prestatu ditugu, eta ja ikusten duzue ja astear daudela, arratsaldeko 7 dira, eta ja ilusioa eta inauterien sarrera ere adierazi nahi dizuegu. Animo eta aupa inauteriak eta kaldereroak. Gaur goizean iritsi gara, Tolosara, eta bueltatxo bat ematera joan gara herriko kaletatik.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Arrazoi daude bai, zure pisua alokatu edo saldu nahi badezu guregana etortzeko. Eta dozenaka izan daitezela inauterietan lagun artean ondo pasatako uneak.